Espermatozoideak barrabiletan sortzen dira, eta beren ekoizpenak gorputzarenak baino temperatura baxuxeagoak behar dituenez, gorputzetik zintzilik daude barrabilak. Espermatozoide tipikoak 3 zati ditu: burua, gorputza eta mugimendua eragiteko isats edo flageloa. Espermatozoideak abiadura izugarriz ekoizten dira. Bataz bestean 200 milioi eguneko ekoizten ditu ar heldu batek. Espermatozoideak odi sistema baten bidez gorputzean sartuko dira, eta semenaren beste osagaiekin bat egingo dute. Maskuritik datorren uretra izeneko odia ere sistemaren parte da. Gainera, zakilaren barnean gernua eta semena kanporatuko dituen odia dago. Zakila 100 bigunez egina dago. Aldi berean gernubidea eta azibidea da. Zenbait gizonezkoen zakilak onelakoak dira. Beste batzuk berriz onelakoak. Jaiotzerakoan mutilek prepuzio izeneko azal tolestura daukate zakilaren muturrean. Mediku askok infekzio iturri izan daitekeela uste dutenez, jaio ondoren kendu egiten dute. Dena den, bere hortan uzten bada ez dio gizonaren ugalketa almenari enbarazurik egiten. Semena libratzeko beste itxura bat hartu behar du zakilak. Bere barnean belaki egitura duten ehunak daude. Arra sexualki bero dagoenean, ehun hori odolez betetzen da, eta zakila tente eta gogor jartzen da. Arrak ezin du txizarik egin zakila gogortua duenean, maskuritik ateratzen den odia itxita baitago. Egoera horretan, zakila emearen sexu organoaren barnean hazia uzteko gai da. Arrari beroaldia pasa zaionean, zakilak ohizko itxura hartzen du.